ipuin liburua da. Eta ez ipuin bilduma bat. Eta bueno, hau pixka paradogikoa da, ipuin bildumak defendatzen dituen batengan ni bezala. Bakizu ipuin bildumak azken finean izango lirateken niretzako ipuin gintzaren gorengo maila. Azken finean ipuinak sortzen dira independienteki eta gero metatu egiten ditu ipuin bildumak besterik gabe. Batzuk mespesatu egiten dute generoa, baina eta ipuin liburua nahiago gotea, hau da, nolabaiteko batasuna edo intentzio orokor bat daukan liburua. Eta ni beti izan naiz bildumen zalea eta aldekoa, baina azkeneko bi liburuak ipuin liburu atera zaizkit. Ez dira ipuin bildumak, baizik eta ipuin liburu. Hau egiterakoan uste onartzen dudala zer nahi zen, literaturaz gaixo dagoen norbait. Literatura eta gaixotasuna oso lotuta daude, eta askok izan ere haurtzaro, gaixotasunez beteriko haurtzaroak izan ditugunok ohea eta sukarra eta literatura ni nire kasuan mintzat oso lotuta dauzkagu, ez. Naiz eta, bueno, Francis Baconen aholku horiek dira artistentzako, ez, nire naiz artista bat, segurazko gehiago naiz artisaua, eta gehien artisauek ez dauzkagu, ez ditugu obsesioak, baizik eta gehien jota maniak. Nik uste hori genero bat dela, ez izenburuak idaztea, eta nire naiz genero horretan bereziki ona. Orduan, bueno, azken finean, iruditzen zitzaidan ez oso liburu onanistikoa, oda, literaturaren inguruan bueltak eta bueltak ematen zituena, egoki iruditzen zitzaidan, olako itxura ematen zuen izenburu bat aukeratzea, idazten ari dela, idazten duen idazlea, eta ari izan banu gehiago luzatuko nukeen, eta izan ere azpizenburu bat jarri nion, literatura gaixotasun gisa eta argitaletxekoek ere, naiz eta printzipioz ez zegoen horrela pentsatuta, azalean paratu dute eta niri ondo iruditzen zitzen, zeba indikan masiboagoa bihurtu egiten zuen izenburua. Ez dakit ona den, baina bai ondo islatzen duela zer dagoen liburuaren barruan, inor ezin daiteke halako izenburu batean aurrean engainura eraman eta pentsatu hemen abentura zoragarriak eta Reverteren liburu baten aurrean dagoela. Ez, hau da literaturaren inguruko bueltak eta bueltak ematen dituen liburu bat. Hausnarketa baino askotan dira gehiago, niri literaturaren gintzan eta irakur gintzan aritzeak ze gogo eta piztu egiten dizkidan, ze duda kasu askotan eta ze zalantza sortzen dizkidan farsaren inguruan esate baterako edo egiaren eta gezurraren arteko erlazioari dagokionean. Eta horri buruz, egin daiteke, hitz egin daiteke nahi baldin baduzu modu analitiko batean, saio batean, baina hitz egin daiteke ere edo plazaratu daitezke ere fikzio gisa, eta hori da kasu honetan egin dudana. Azken finean literatura bere fazeta edo bere alde horietan guztietan nire bizitzaren parte bada, eta orduan normala iruditzen zait ere nire fikzio gintzaren parte bihurtzea. Protagonistak dira idazleak asko, irakurleak ere bai, itzultzaileak, itzulpenak ere dauka nahiko presentzia handia, eta gero, pixka bat literatur munduaren barrua, editoreak aipatzen dira, kritikariak, pixka bat literatur sistema deitzen omen den hori osatzen duten osagai ezberdinak agertzen dira, baina ez hainbeste haien kritika egin nahi nuelako, baizik eta normala delako ekosistema horretan ez halako aleak, halako animaliak eta halako landareak ez agertzea. Berez, nik esaten dudana da, 22 ipuin dira, baina Arkibidean begiratzen baldin bezu 21 besterik ez daude, zergatik, 22garrena eta azkenekoa dagoela kontrazalean. Nik arazoak dauzkat beti kontrazaleko testuarekin. Kontrazaleko testua da paratestu horietako bat, ez liburuari atxikita doana, baina ez dakizuna oso ondo nork idazten duen. Berez laudoriozko testu bat da, zen, erakarri behar dezu, irakurlea, bestetik, nork idazten du, idazleak berak edo editorialak, berez editorialak egin beharko luke, baina normalean fikzio hori erabiltzen da, eta askotan argitaletxeek idazleari berari enkargatzen diote testu hori idaztea, eta testu horretan loriatu egin behar du bere lana, niri irabat absurdo iruditzen zaidan. Orduan,
uzten didaten argitaletxetan, eta kasu honetan elkarri, bueno, Euskal Argitaletxe kalde horretatik ez didate inoiz problemari jarri eta eskartu behar diet, erabili dudan bidea, nolabait, niretzako kontraesan horiek saiesteko izan da, beste fikzio bat jartzea, beste ipuin bat, mikro ipuin bada. Ez da nire genero kutunena, iruditzen zaidalako oso zaila, mikroipuina, baina saiatzen naiz, eta kasu honetan nolabait izenburuarekin oso lotuta. Hau etzen izan azkeneko ipuina idatzi nuena, baina bai azkenekoetakoa, eta jadanik nolabait liburuak bere forma hartu zuenean, ez erabakitakoa. Orduan, da mikroipuin bat, baina ez duen aurkituko inork zearen barruan, eta bestalde horrek libratzen nago pixka bat hori. Nire liburuaren eta nire liburuaren laudoria egiteaz, gauza gustatuko litzatakena egitea, baina itxusi, iruditzen zaidan oro bat ez.